Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Zirika Zirkuseko Ainhoa izango dugu gurekin platoan. Eta ondoren Mundo Polski antzerki obrari buruz hitz egiteko Ander Lupus zuzendariarekin hitz egingo dugu. Orain, dena den, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1904ko ekainaren 2an, Carmen Larrabeiti bizkaitar aktorea jaio zen. Gainera, ekainaren 2an ere, 1922an, Juan Antonio Bardem Espainiar zinema zuzendaria jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez 1928 urtean, Carlos Garaikoetxea, Eusko Alderdi Jeltzalearen agintari eta Euskadiko lehendakaria izango zena jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez 2008an, Bo Diddley, estatu batuar musikari, abeslari eta gitarrista, rock and rollaren sortzaileetako bat hil zen. Ikusitzagun orain gaurko lerroburuak. Laurogeita 6 koronavirus kasu atzeman dituzten Nafarroan azken 24 ordutan, Sarrigurenen 9 kasu, Tuteran 6 eta Zizur Nagusian 5 erregistratu dira. Errioxako eta Nafarroko lehendakariek osasun publikoa sendotzeko eta herritarrei zerbitzurik onen emateko elkarlanean aritzearen garrantzia azpimarratu dute. Gobernuak 375.000 euroko laguntzak bideratuko ditu Nafarroko nekazaritzako elikagaien kalitatea sustatzen duten kudeaketa erakundeentzako. Nafarroak Pirinio Atlantikoekin mugaz gaindiko lankidetza berritu du konektibitate, mugikortasun eta turismo proiektuak garatzeko. Iruñak proposatzen du berotegi efektuko gas isuriak 164 murriztea 2005ekin alderatuta energia transizio eta klima aldaketarako 2030 estrategiarekin bat. Iruñako udalak bere hezkuntza baliabide guztiei buruzko lehen gida eginen du. Guztira 73 programa 7 udal alorrek sustatuak. 200 ikertzaile baino gehiagok zientzia ekaitza lehiaketa zientifikora beren ideia disruptiboak aurkeztu dituzten. Kultur 2021 programak Nafarroko 38 toki zeharkatuko ditu 26. edizioan. Urriaren 2an ekingo zaion Nafarroko bertsolari txapelketari azaroaren 27an izango da finala. Aurretik ordea sailkapenerako saioak gauzatuko dira eta horiek ekainan egingo dira. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 7etan eta Kondestable jauregian, Andreza Arraren manifestua irakurraldi performansa izanen da, Mariluz Estebanen poemetan oinarritutako ikuskizuna. Sarrera musutruk izanen da. Gaur ere eta arratsaldeko 7etan Artigunen Biziprest dokumentalaren emanaldia eginen dute Berriobitiko euskara zikloaren baitan. Gaur, 7etan ere, Aitor Iragik eleberri beltza barrutik hitzaldia eskainiko du Nafarroako liburutegian Iruñea beltza jaialdiaren baitan. Gaur ere eta 7etan Jon Arretxe idazlearekin topaketa eginen dute Berriozargo liburutegian. Gaur, 7etan hasita, 8 maldiko bertsosaioa izanen da Katakraken, Joanes Ilarregi, Ekin Zapiain, Sustrai Kolina eta Nerea Ibarzabalekin. Biharko egunera pasaz, goizeko 12erdietan, Gaztelu plazako Nafarroako liburu azokan Igel argitaletxeko Solasaldia Sizilian liburuaren aurkezpena eginen dute. Eta beranduago, arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian, liburu honen eguneko 2. aurkezpena eta ondoren liburuan oinarritutako filmaren emanaldia eginen dituzte. Biharko arratsaldeko 6etan, Maite Perez ipuin kontalariak ipuinen kutxa saioa eskainiko du Arrosariako liburutegian. Ordu bat beranduago, 7etan Amets Arzaiusek Minan liburuaren aurkezpena eta solasaldia eskainiko ditu Uharteko kulturetxean. Horretaz gain gainera, biharko arratsaldeko 7etatik aurrera, Oskar Estangaren Gurerara ikuskizuna izanen da Berriobeitin. Egun eta ordu berean gainera, Mikel Tabernaren Arkanbele kantak liburuaren aurkezpena egingo dute Katakraken. Bihar, 7erdietan, Oko Andre Maria plazan Eneritz Furiaken kontzertua egongo da. Eta ostiralera pasaz, film laburren emanaldia izanen da Artigunen arratsaldeko 7etan. Ostiraleko arratsaldeko 8etan aldiz, Chill Mafia eta Ben Jarten kontzertuak eskainiko dituzte Zentral Aretoan.
Gainera, bigarren saio bat ere eskainiko dute larunbateko eguerdiko ordu batak eta laurdenetan eta hirugarren bat igandean ordu berean. Ostiralean eta 8etan ere Abereren kontzertua egongo da Katakraken. Larunbat goizean 11:30 bisita gidatua egingo dute Mendillorrin, Zibiboxetik abiatuta. Bizitza askoko auzo berdea ezagutzea musutruk izanen da, baina lehenagotik izena eman beharko da. Larunbateko goizeko 12etan topadantza egingo dute Zizurko Kultura Plazan. Larunbat arratsaldean euskara eta flamenkoa uztartzen dituen Sonakai taldearen kontzertua egongo da Artikako Maria de Maeztu Kulturetxean arratsaldeko 7:30 aurrera. Eta bukatzeko, igandean Zirika Zirkusen hemendikara ikuskizuna estreinatuko dute Artikako Maria de Maeztu Kulturetxean arratsaldeko 6:30 eta sarrera musutruk den arren gonbidapena lehenagotik eskuratu beharko da. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusiak jakinarazten duenez, Polisarioko burua Algeriara itzuli da noaindik goizaldeko hegaldi batean. Horretaz gain, biktimen memorialari egindako kritikak azpimarratzen ditu azal honek, baztertzailea izateagatik. Gai aldatuz, epaimahaiak Kasedako krimen hirukoitzaren errua aitari eta seme bati egotzi diela aipatzen du. Gainera, immunizazio tasa maskarak kentzeko gakoa izanen dela nabarmentzen du. Bestalde, Nafarroak eskubide historikorik gabeko eta birbanatze ordainketa duen NPB bat eskatzen duela azpimarratzen du gaurko Notiziasek. Kulturrek aurtengo udan 38 herri bisitatuko dituela ere aipatzen du. Baita aurten Nafarroan saldutako autoen 35% hibridoak edo elektrikoak direla ere. Amaitzeko, osasunan ez dela konpromisarioen aukeraketa berririk egongo jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroak ostalaritzako murrizketa guztiak luzatuko dituela da. Argazkian, biktimak oroimenean daudela jasotzen du, memorialaren harira. Bestalde, Kasedako krimen hirukoitzeko epaimahaiak seme bat absolbitu duela jakinarazten du. Baita, Nafarroako ubideko egako adarra 2022an prest egongo dela ere. Horretaz gain, buruzagi polisarioa atzo gauean Espainiatik atera zela jasotzen du, noaindik hegazkin bat hartuz. Eta bukatzeko, osasunaren asanbladaren eskaera ezetsi dela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak, Felipe VI biktimak bereizten dituen memoriala irekitzen duela da. Argazkian, ondalea ageri da, itsasoaren kadentzia brontzearen aurka. Gai aldatuz, Osakidetzak AstraZeneca aukeratu dutenei laister deituko diela jakinarazi du. Horretaz gain, Jimenok sare publiko eta itundu osoan eskolae bermatzen duela ere nabarmentzen du. Eta azkenik, Europar Batasunak sozietate zerga eguneko 15ean jarrita 50.000 milioi euro gehiago jasoko lituzkela aipatzen du. Berria ikustera goaz orain. Titularrak Jaurlaritzaren irizpideak ere betetzen ez dituen memoriala nabarmentzen du. Gainera, ondalea ere aipatzen du, Iglesiasen obra Santa Clararen bihotzean. Horretaz gain, Nafarroako eta Bizkaiko bertso txapelketak eta silaba udazkenean eginan dituztela jakinarazten du. Baita, gai aldatuz, epaimahaiak Kasedako hilketen erruduntzat aita eta semerik gazteena jodituela ere. Bestalde, araba euskarazen parte hartzeko izena eman behar dela aipatzen du berriak. Gainera, Jansen txertoa 40-49 urte bitartekoentzat baimendu dutela ere azpimarratzen du azalean. Txilen, konstituzioa aldatuko duten biltzarkideak nabarmentzen ditu. Eta amaitzeko, Madrilek argindarraren faktura murrizteko asmoa duela iragartzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Itziar Gomezen deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, bi bide daudela Kaparrosoko aztegia kontrolatzeko, legea eta ikuskaritza. Gainera, Navarra Suma lan esplotazioaren aurka abstenitu egin dela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroako bertsolari txapelketa udazkenean egingo dela aipatzen du komunikabide honek. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera.
Gaur, hodeiak eta ostarteak izango ditugu zeruan. Goizean eta gauean behe-hodeien tarteak izango ditugu, batez ere kantauri isurialdean, baina eguerdi partean ostarteak zabalak izango dira. Arratsaldean ezegonkortasuna handituz joango da eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Kostaldean tenperatura 23-24 graduren bueltan ibiliko da eta barnealdean berriz 26-28 gradura igoko da. Bihar ostegunean tenperatura jaitsi egingo da eta zerua lainotuta azalduko da. Giroak txarrera egingo du eta asko nabarituko da temperaturen jaitsiera. 17-20 graduren bueltan geldituko dira beroenak oro har. Nafarroa erdi eta hegoaldean berriz 25 gradura igo daitezke. Zeruan lainotuta egongo da eta euria egingo du ipar partean egunaren lehen zatian. Arratsaldean aurrera zaparrada mardulagoak espero dira gainera. Ipar mendebaldeko haizea bizi ibiliko da. Orain gurekin platoan Zirika zirkuseko Ainhoa dugu. Kaixo Ainhoa. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi, bai, ezin gara kexatu. Gaude gure gustuko lan egiten, bueno, ongi, gustora. Gainera egoera geroz eta hobea, ez? Zuentzat ere, ze pandemiaren guzti honekin Bai. geldialdia izango zenuten. Bueno, egia da, ez dakit gaizki dagoen esatea, baina egia da lan egin dugu ongi, ja normal. Normal. Begira ze ongi. Bai, bueno, ez dakit agian izango zen, adibidez pasa den udan, ezin zen kontzertu, ez dakit zergatik, baina bueno, egun lan egin dugu, festen, ez da agian festen diru hori guri egokitu zaigu ez, antzerki egiten dugun oiz, ezin ziren kontzertu handiak egin, eta, bueno, ez dakit. Nahiz eta oso ados egon ezin zirela egin, seguraski kontzertuak modu batez edo bestez egin alziren, baina, bueno, hola suertatu da. Suertatu zen, eta, bueno, gu lan egin dugu, ez dizut esango, beste urte batean bezala, baina ia, ez dakit. Bai. Dena den, orain ikuskizun berri batekin zatozte. Horixe da, bai. Igande honetan ez, gainera estrenatzen duzu. Horixe da, Nafarroako estrenaldi izango da igande honetan, egin dugu aurre estrenaldi pare bat, lehenago, Irainetan eta Burgin, eta orain ja igandean ja badugu estreno, zera Artikako kulturetxean, anima zaitezte, ze sarrerak hartu behar dira, ez dira ordaintzen, baina hartu behar dira, joan behar da ara, eta hartu hori gonbidapenak, ez dira sarrerak, dira gonbidapenak, baina hori joan behar da, arratsaldean zehar egoten dira hor eta hartzen aldira, bai. Ikuskizun hau sortu edo estrenatu behar genuen aurreko ekainean, baina martxoan zerbait gertatu zen, eta etxean sartu gintuzten, da orduan, genuen estrenatzeko justo martxoan gu animazio bat, berrera bizi, eta animazioak noski ezin ziren egin pasa den udan, orduan bihurtu genuen berrera bizi ikuskizun, eta horrekin egon gara lanean oso gustora, egia da izan dela oso esperientzia polita, oso jendeari gustatu zaio asko, oso divertigarria suertatu da, nahiko animazioa, urruntasunetik, baina harremana egon da, eta utzi genuen hau, eta aurten egon gara Eguberrietatik aurrera hasi ginen tope honekin, eta hori da, bai, preestrenos interruptus batzuekin ere, ze aukeran behar genuen aurre estrenaldi bat Irainetan baina egon zen, halako herri txiki batean baldin badaude kutsatu gutxi batzuk ja asko da eta badazpada, nahiago izan genuen denok itxoitea pixka bat, gero genuen ere etxarrin, egon gara, eskerrik asko Etxarriko kulturetxeari, utzi digutelako hor bertan tokia ensaiatzeko, eta hori izan behar da beti, eskerrik asko Etxarri kultura, eta hori, aukeran uste genuenean aurre estrenatu genuela, gertatzen zen zerbait, eta horrela egon da Nafarroan, ez? Gora bera, eta onartu eta aurrera. Baina uste dut agian, hanbeste bueltatzera, nik uste dut aberastu dela ikuskizuna, zekara, azkenean, bueltan ensaiatzera bueltatzen zarenean, beti hobetzen duzu.
okerrera ez da joango ikuskizuna, orduan, bueno, han beste buelta eman ondoren nik uste dut. Zer da, agian gehien entzaiatu duzuen ikuskizuna? Zalantzari gabe, hau da gehien ensaiatu dugun ikuskizuna, alde batetik ere lan tekniko handia duelako. Osa, zirko aldetik oso numero teknikoak ditu, eta horiek behar dute ensaio fisikoa. Gero, bueno, baita ere, gure arteko harremana, ere pertsonaien arteko harremana askotan haunditzen da gehiago boloetan, baina tokatu da haunditu direla harremanak ensaioetan, ez personajeen artekoa, Eta egia da, bueno, badala ikuskizun bat, atera dena nahiko egina, ez dakit nola esan, oza, badira ikuskizunetan gu bintzat somatzen dugu, badoa zela hobetzen beti egin ahala, nahiz eta zuk eramaten duzun ikuskizuna da, beti duin batez aurkezten duzu beti, baina ez dakit. Eta honek nik uste dut baduela heldutasun bat, ez dakit. Eta orduan zer espero dezakete ez, igandean artikara joaten direnek? Bai, bueno, ikuskizuna honetan badira munduko toki ezberdinetako pertsonak, Euskal Herrian egonkortu direnak, dira Errusiako pertsona bat, Frantziako Pariseko beste bat, Andaluziako beste pertsona bat, eta Errumaniako beste pertsona bat. Horiek, bueno, zirko nomada bat daukate, baina Euskal Herrian egonkortu dira, eta hartu dituzte beraien kulturako gauza honak eta gure kulturako gauza honak, eta uztartu dituzte, eta, bueno, Euskal Herriko partaideak dira orain, ez? Euskal Herrikoak dira, beraien, hori, kulturako, gauza honak eta gureak, ez? Bereiek esaten dute, adibidez, zezenak guri mendian gustatzen zaizkigu. Ulertzen duzu ezertaz ari garen kultura ona eta, bueno, pixka bat, ez? Horrela. Eta nori dago zuzendua ez, adintarteko? Begira, nik ez nuke esango gure ikuskizunak beti kilaia denak dira familiarentzat. Familia zer da? Familia gara dena, esan nahi dut. Gure ikuskizun honetan familia bat gara, esaten den bezala, odolekoa ez, baina familia bat gara, esan nahi dut, adin guztietarako. Nik ez nuke esango ikuskizun infantil bat denik. Da ikuskizun bat ikusteko denok elkarrekin. Joan daitezke zure adineko batzuk beraiek bakarrik? Perfectamente. Joan daitezke guraso batzuk 2 urteko ume batekin? Perfectamente. Hori ja dena probatuta dago, zeia egin dugu bitoki ezberdinetan, eta hori dena gertatu da. Zu bezalako kuadrillak etorri dira gu ikustera, eta txiki-txikiekin ere etorri dira, eta egia da, txikiak geratzen dira nahiko mugitua da ikuskizuna, eta kolor, eta mendik, eta ara, eta orduan, bueno, bai, adin guztiak, bai, ez dakit, bai, adin guztiak, esango nuke, igual, berrera bizi infantilagoa da adibidez, ez, pixkat konparatzeagatik, hau, familia, denak, denontzat, amonak egon dira oso gustora aurre estrenaldietan, aitonak, denak, bai. Orduan aurre estrenaldietan oso ongi joan da, jendea pozik. Oso ongi joan da, oso pozik, hola esan digute bintzat, eta hola erakutsi dute, Gainera, familia etorri da, eta gure kasuan familiak dira oso zorrotzak, eta esango ziguten, bai. Eta orduan ze sentsazioarekin ateratzen da jendea ikuskizunetik? Bueno, hori, buen rollo esaten dute, ez? Ze buen rollo, ez? Eta hori guretzat da, gertatu alden gauzariko berena, gero, hombre, esatea, ostra, eta jo, numero hori, aparte ongi pasatzea dela gure helburua. Karo, gero ikusten dituzten numero batzuk direnak, Oso hori da, oso landuak, badago mastil numero bat, badago ere alturan uztail baten numerotxo bat, badago rulo numero bat nahiko bukaera nahiko potentea duena, nahiko altu duena, malabareak, akroporte batzuk, akrobaziak. Dena hasten duzu orduan. Bai. Hori da. Zirkoko teknika desberdina. Horixe da. Dantza pixka bat. Eta, bueno, igande honetako estreinua eta gero, nondik mugituko zarete badituzu datak finkatuta? Bai, ez dut hemen agenda, baina bai, nahiko beteta dago. Hemendik Nafarroan? Bai, Nafarroan dazkagu batzuk. Nahiko. Eta gero, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, bai. Orduan, berrera bizita gero, hemendik ara... Horixe da, berrera bizita gera, oso ona, berrera bizita gero hemendik ara. Ongi, erabil dezaket? Bai, nahi duzunean.
Oso ongi. Orduan, igande honetarako, gonbidapenak, ez? Eskatu behar dira? Horixe da, eskatu behar dira gonbidapenak. Zer dutan da? Ez dakit erreserbatu aldiren edo hartu behar diren fizikoki, baina oso ongi aparkatzen da. Hor, egia da artika dagoela oso eskura, esan nahi dut, eta hori da. Eta, zatozte eta aprobetxatu euskaraz, antzerkia, gero ezin gara kexatu ez dagoela antzerkia euskaraz. Eta zirkua, gainera, ez? Bida nire kamara? Eta zer dutan da, ikuskizuna? Arratsaldeko 6:30. Bai, izan edik. O 6:30 o 6:00, baina, bueno, hor dago San Google, eta, bai. Bestela hori, sare soziale, bereien sare sozialetan ere sartua edo gureetan, berehala agertuko da ordua, eta... Primeran ezin dugu galdu ikuskizun berri. Horixe da, ezin duzu galdu. Ba, mila esker. Zuei. Etortzeagatik. Venga, eta jo marko gara ikustera. Horixe da. Venga, aio! Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Eguesen, DBH-ko laugarren mailako ikasleentzat kimikara modu divertigarrian hurbiltzeko escape room bat antolatu dute. Maniako sekretua jokoa ekainaren 10ean osteguna eginen dute Oihanburu aretoan arratsaldeko 6:00. Bestalde, ekainaren 5ean ingurumenaren munduko eguna ospatzen denez, zenbait jarduera antolatu dituzte tematika honekin lotuta, musutruk eta denei irekita. Fauna eta flora ibilbidea eta ornitologiaren hastapenak eginen dituzte Sarrigurenen, eta familia orientazioa Gorraizen. Gainera, Eliako kontzejuan uraren ibilbidea eginen dute 10etan hasita. Jarduera irekiak diren arren, aldez aurretik inskripzioak egin behar dira online, eta gainera, hauen inguruko informazio guztia ere irakurtzeko aukera dago. Gai aldatuz, ekainaren 25ean, arratsaldez, parkur tailerra eskainiko dute Olatzeko kiroldegian 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzat euskaraz. Interesa duten gazteek fasten eman beharko dute izena ekainaren 18 baino lehenago. Gainera, gazteei zuzendutako prestakuntza bat ere eskainiko dute, etxean haurrak zaintzeko. Ikastaroa 16 eta 25 urte bitarteko gazteentzako da eta ekainaren 24etik 30 burutuko da goizeko ordutegian. Parte hartu nahi dutenek, udalaren webgunean eman beharko dute izena ekainaren 15 baino lehen. Eta tailerrekin jarraituz, ekainaren 18an bizitunin tailerra izanen da 12 eta 30 urte bitartekoi zuzendua. Honetarako, ekainaren 10 arte dago irekita izen emate epea fazen. Eta eguesekin amaitzeko, lokalak eta terrazak egokitzeko eta Eguesibarko merkataritza eta ostalaritza sarea modernizatzeko inbertsiorako laguntzak eskatzeko epea, gaurtik urriaren 31 arte egonen da zabalik. Honen inguruko informazio guztia eta eskabide horria udalaren webgunean eskura daitezke. Barainainera pasako gara. Baragaztek Bertiz Abentura Parken arborismoa egiteko irtera bat antolatu du ekainaren 19 larunbata. Goizeko 9:30 abiatu eta arratsaldeko 4:00 itzuliko dira eta 10 euroko prezioa izanen du erroldatuentzat eta 20koa besteentzat. 12 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendutako jarduera da, eta izen emateak ekainaren 12 arte egin daitezke Baragazten. Horretaz gain, ekaina osoan zehar, hizkuntza indigenak amalurra zaintzen erakusketa bisitatzeko aukera izanen da Barainaingo Maria Luisa Elio liburutegian. Erakusketara hurbiltzen den bisitariak hainbat kontakizun aurkituko ditu bertan, bakoitza hizkuntza batean eta bakoitza mundu batera hurbiltzen gaituen irudi batez lagunduta, indigenen hitzak eta indigenen begiradak islatzen dituzten paneletan bilduta. Gainera, ekainerako kultur egitaragoa antolatu dute udaletik. Gaur, arratsaldeko 6etan udaletxeko erabilera anitzeko gelan, Ameli eta Xirrikituen Jostunek ariko dira ipuin musikatuak eskaintzen. Ostiralean aldiz, Barabatu batukadaren kontzertua egonen da arratsaldeko 8etan kulturaguneko plazan, eta hurrengo egunean Clifford taldearen kontzertua arratsaldeko 7etan hasita. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñeko udalak bere hezkuntza programen lehen gida osatu du. Iruñako udalak bere alorren bitartez zeharkako lan itzela egiten du hezkuntza xedezko edukietan eta hura gauzatzeko era askotako programak abiatu ditu
hala ikastetxeei nola herritar guztiei zuzenduak. Iruña hiri hezitzailea webgunearen bidez kontsultatu daiteke eta paperean ere argitaratu da. Baliabide hauek 2021-22ko ikasturterako dira, baina haiek urtero berritzea aurreikusita dago. Horrela, informazio osoa era garbian eta bateratuan jartzen da ikusgai. Fernando Sesma Hezkuntza Herritarren Partaidetza eta Gazteriako zinegotzi ordezkariak gida aurkezteko prentsaurrekoan azaldu duen bezala. Gidan, Iruñeko udalak eskaintzen dituen ekintza eta baliabide garrantzitsuenak bildu eta sailkatu dira. Guztira, 73 programa jaso dira, udalaren antolaketa osatzen duten 9 alorretatik 7 abiatuta. Edukien ikastetxeen eta adinen arabera egituratu dira. Gidan guztiz finkatutako programak daude, hala nola ikastetxeendako antzerki-lantegiak edo udaltzaingoaren bide heziketako programak, bai eta berrienak ere. Besteak beste, arte garaikidera hurbiltzea xede duena, ikastetxetan eta ziudadelan egina eta hurrengo ikasturtean estreinatzekoak diren batzuk. Esaterako, Iruñean barnako ibilbide matematikoak edo igoarazi zure minutuak zure kontagailura nork bere kabuz kirola egitekoa. Gehienak doan dira eta gaztelaniaz zein euskaraz eskaintzen dira. Duela 26 urte, Iruña hiri hezitzaileen nazioarteko elkarteari atxiki zitzaion, eta entitate horrek hain zuzen sustatu zuen hiri hezitzaileen karta, non 36 herrialdetako 500 hirik baino gehiagok parte hartzen duten. Konpromiso horrek hiriko hiritarren prestakuntza integrala lortzeko elementuak aitortzen dizkio hiriari. Hezkuntza eragile iraunkor eta askotarikoa baita, hezkuntza faktoreak eta gizarte eraldaketakoak indartzeko gauza. Hiri hezitzaileak bere hezkuntza formaleko erakundeen eta eskuhartze ez formalen bidez xede dauka ikaskuntza, berrikuntza, aberastasun kulturala eta soziala bizitza osoan zehar sustatzea, eta herritarren bizitza seguruagoa eta duinagoa egitea. Hiriaren eginkizun hezitzaileak 4 atal ditu oinarri. Hezkuntzan inbertitzea, berdintasun osoko baldintzak sustatzea, ezagutzaren benetako gizartea eraikitzeko aldiren faktore guztiak uztartzea eta kontzientzia komunitarioa garatzen ikastea. Gida digitalarekin batera, erraz maneiatzeko moduko liburuxka bat argitaratu da paperean. Webgunaren egitura eta ikonografia berari eusten die liburuxkak eta 2 infografia ditu, programa guztiak eremuaren arabera lokalizatzeko eta hartzaileen arabera sailkatuta. Ikastetxeak jendea oroar eta kolektibo jakin batzuk. Horretaz gain, berotegi efektuko gas isuriak 74% murriztea 2005koekin alderatuta eta energiaren 37% jatorri berriztagarrikoa izatea dira Iruñeko udaleko energia trantsizio eta klima aldaketarako 2030 estrategiaren helburuetako batzuk. 2030 estrategian zehaztutako helburuak 2 ideiaren inguruan banatzen dira: klima aldaketa arintzea eta hartara egokitzea. Lehenengo jarduketa ildoak barne hartzen du isurpenak 74% murriztu eta energiaren guztizko kontsumoaren 37% jatorri berriztagarrikoa izateaz gain, energia eraginkortasuna 19% hobetzea egungo etorkizuneko proiekzioekin alderatuta. Klima aldaketara egokitzeari dagokionez, helburuak dira tenperaturen igoerak pertsonen osasunean duen eragina, eurite handiek eraikitako ingurunean dutena eta lehorteek eragindakoa murriztea. 2 ildoen artean 7. helburu bat sartu dute: zero energia pobrezia 2030ean. Iruñeko 2030 estrategiak markatutako helburu orokorrak lortze aldera, ekintza planeko ekintzak 5 helburu estrategiko eta 24 jarduketa ildo eta 74 ekintza zehatzetan egituratu dira, eta aurrekontu kronograma eta udal arduradun bana esleitu zaie. Eta gai aldatuz, aste honen bukaeran hasiko dira giltzak ematen, etxabakoitzeko hiribaratzeak landatuko dituzten partikularrei eta elkartei, hainbat tamainatako 58 lurzati barne hartzen dituen instalazioaren egokitzapena amaitu ondoren. Eskuragarri dauden 58 baratzeetatik 8 elkarteendako reserbatu ziren. Elkarte horiek kudeaketa proiektu tekniko honenak aurkeztu zituzten eta auzoarekiko hurbiltasun irizpideak ere puntuak eman zizkien. Beste 3 erreserbatu dira udalaren beraren gizarte eta hezkuntza erabileretarako, eta gainerakoak partikularrei emateko 34 baratze. Iruñean erroldatuta egon eta pasaden abenduan zozketa publikoan irabazle izan ziren herritarrek erabiliko dituzte.
Baratzea landuko duten pertsona guztiek nekazaritza ekologikoari buruzko 2 saioko prestakuntza lantegi bat egin dute. Laborantzarako eta autokontsumorako lurzati horiek 6 urtez ustiatu daitezke eta bakarrik pertsona eta elkarte adjudikaziodunek erabiliko dituzte, araututako ordutegian. Lurzatiak 2 sarbide ditu, bat iparraldean igogailutik gertu eta bestea hegoaldean, Arostegi etorbidean. Barrutiak landatzeko lurzatiez gain, mahaiak eta bankuak dituen aisialdi eremu bat du eta hemendik gutxira, Iruñeko udaleko zurgintzako lantegi eskolako 15 ikasleek egindako pergola bat egonen da. Baratze horiek baratze autokontsumorako dira eta erabiltzaileendako ezarritako ordutegia honako hau da. Udan 8:00 gaueko 10:00 etenik gabe eta neguan ordutegi jarraian ere 8:00 gaueko 9:00. Lurzati bakoitzan informazio kartelak daude, baratzea ureztatzeko ura ixteko giltza duen kutxa bat eta lurzatia landatzen duten entresnak gordetzeko beste kutxa bat. Inongo kasutan ez dira jarriko lurzatietan elementu ez vegetalak, hala nola eguzki oihalak, mahaiak, bankuak eta etxolak. Ezinen da eite altuko landarerik landatu, ezta barrutira animaliekin sartu ere. Erabiltzaileek ateak giltzaz ireki eta itxi beharko dituzte horiek gurutzatzen dituzten bakoitzean. Bestalde, instalazio guztia 0 hondakin eremua da. Horregatik, Iruñerriko mankomunitatearekin elkarlanean, konposta egiteko 2 gune antolatu dira, baratzeek nekazaritzako ekoizpen zirkularra eta ekologikoa sustatze aldera. Sortutako hondakinak konpostagarriak ez badira, erabiltzaileek horiek kanpoko edukiontzietan botatzeko konpromisoa hartu dute. Horretaz gain, gaur Nafarroako Parlamentuan egon gara Belateko tunelei buruz galdezka. Lehenik eta behin Euskal Herria Bildun beti egiten dugun analisia da, hor UPNeko gobernu ezberdinek nolabaiteko zigorra ezarri ziela iparraldeko Nafarroako zonalde osoari eta ikusi genuen nola errepideen inbertsioak beti beste lekuetara begiratzen zuten eta ez zuten inoiz ere hainbat eta hainbat trafiko zuen 121 errepidea lehenesten. Gipuzkoako Nafarroako propietatea zela Gipuzkoako gogoratuko ditugu, Palaziozen aldi hoie guztiak, eta horregatik guk uste dugu tunelen inbertsioa egin beharreko inbertsioa dela. Kontutan izan behar da, baita ere, badagoela normatiba bat, duela 15 urte irauntzen duena, eta hortan UPNek ez zuen ezer egin, nahi ez esaten zuen tunelo hori berritu behar dela eta bikoiztu behar dela hain zuzen ere araudia zutelako betetzen eta UPNek ez zuen zer mugitu. Horregatik guk uste dugu berebiziko garrantzia duela tunelaren obra horiek egitea ez zuzen ere sigurtasuna tartean dagoelakoz. Beno, nik uste dut atzera begiratu behar dugula hasieratik arazoak sortu zituztelako tunel hauekin. Erainkuntzan berean gain kostu handi bat izan zuten eta inauguratu eta gutxira laur jauziak zirela eta itxi behar izan ziren ez behin edo bitan, baizik eta hainbat alditan. Beraz, arazoak esaten dudan bezala hasieratik. Gero bi kontu aipatu behar ditu, talde batetik trafikoa handitzen joan izan da denboraren poderioz. Une honetan okerez banago 13.000 auto eta kamoi inguruan pasatzen dira hortik egunero. Eta gero beste aldetik, Europako arautegia aldatu zen. Beraz, derrigorrezkoa zen, gurea ere, tunelak moldatzera, normatiba berrira, araudi berrira. Zer gertatu zen, Zarraluki Garaiartako kontseilaria, UPN gobernuan zegoen, Zarraluki izan zen kontseilaria, garai hartan, Europatik etorri zen eskaera, kajoi baten sartu zuen, eta hor utzi zuen, beraz, ez zuten jakin izan nahi ezer horren inguruan, horri buruz, eta egin zuten ostrukarena.
aipatzen dudan bezala, arazoak izan dira hasieratik eta onditu joan dira denboraren poderioz, moldaketa horiek premiazkoak zirelako eta egin ez direlako. Dutari gabe Nafarroko gobernuarenak. Lehen esan dudan moduan, kontutan izan behar da nola Autovia del Camino eta Peaje la Sombra delako finanziazio modu horren bitartez, lehen etxi egin zutela, baita ere Jakara oraindik amaitzear dagoen autobidea. Eta bar luze bat, ez? UPN-eko gobernuarentzat inoiz ez dute lehen etxi, hainbat eta hainbat trafiko internazional zeukan, 121. irtenbidea, errepidea, eta guk uste dugu hor tartean, baita ere, politika partidista bazegoela, zuzen ere, UPN-ek iparraldean zuen indarra ikusita. Hortaz, arduraz jokatu behar da, eta ziurtasuna, orain arte gonez den ziurtasuna, lehen etxi eta beharreko obrak egin, hain zuzen ere zonalde guztiari zor zaiolako. Nafarroko gobernuak instituzio moduan zor dio, arreta berezi bat baita ere, errekurtsoen, inbertsioen aldetik. Ardura beti administrazioarena da, kasu guztietan, dagokion arloan eta neurrean adibidez jartzearren udaletxe bati dagokio herriko kaleak edo herriko kaleen zainketa eta garbiketa. Eta gauza bera gertatzen zaio Nafarroko gobernuari errepide guztiokin, berari dagokie bere zainketa, bere moldaketak, bere konponketak egoera honean izatea edukitzea, ezta? Ez bakarrik kasu honetan tunelekin edo N121 baizik eta esaten dudan bezala errepide guztiekin. 2015ean geroa gobernura ailegatu zen, eta zer egin genuen, aztertu genuen zein egoeran zeuden Nafarroko errepide guztiak, eta ikusi genuen 1.000 milioi euro behar zirela guztiak egoera honean edukitzeko. Konponketak, moldaketak egiteko eta egoera honean usteko erabiltzentzako, ezta? Beraz, hori ezinezkoa zen, aurrekontuetan kopuru hori ez zegoelako. Ezinezkoa zen beraz, gauza horiek gauzatzea, moldaketa eta konponketa horiek gauzatzea. Dena den, tunelekin, tuneletan egin ziren moldaketa batzuk, adibidez, elektrizitatea eta aireztapen sistemak berritu ziren, horiek ziren Europatik zetozen eskaera batzuk, horietako batzuk ere baina legaldi batean ezin duzu aurre egin eskatzen zituzten gauza guztiei, ezta? Beraz, moldaketa horiek egin ziren, ez ziren izan nahikoak, baina jarraitu behar zen. Eta aprobetxatu zen moldaketa horiek egiten ziren bitartean trafiko astuna desbideratzeko. Obra guztietan noski ez dago beste remediorik, zeharkako kalteak eragiten dira erabiltzen artean, baina esaten dudan bezala beharrezkoak dira pentsatuz geroan egoera hobe izango dela eta haientzat ere eta haiek une honetan edo obra egiten diren bitartean paretzen dituzten zeharkako kalte horiek geroan desagertuko dira eta egoera hobe izango dela. Gauza batzuk guk uste dugu obrak dirauen bitartean, nahita nahi ez, trafiko pesatua edo kamioiak akintzetik bideratu behar direla, hau da Leitzarango autobidetik bideratu behar dela, sigurtasuna tartean dagoelako, eta horrek hori ulertzea guk uste dugu esorreza da, eta hori da guk aldarrikatzen duguna, hau da obrak dirauen bitartean behintzat eta nahita nahi ez, trafiko pesatu guztia beste errepidetik eramatea internazionala dela. Hortaz, ziurtasunerako, hainbat eta hainbat refleksio nahita nahiezkoak dira eta egin behar ditugu, bai abiaduraren aldetik, bai izaeraren aldetik, bai merkantzien garraioaren aldetik, eta hortaz, errepideak ezin izango ditu eta ezin ditu jaso bere estrukturak ahalbidetzen duten trafiko baino gehiago. Eta horretarako, neurriak hartu beharko dira. Hain zuzen ere, zonaldearen garapen ekonomikoari begira, zonaldearen baita ere ingurugiroaren mantentzaldera eta batez ere baita ere segurtasunaren ildotik.
Hori da asmoa eta helburua beti izan da hori, ezta? Erabiltzen segurtasuna handi batean areagotzea, ezta? Hori izan da asmoa, esaten dudan bezala, eta helburua. Eta, goraipatu nahi ditut, aipatu ditudan guk egin genituen moldaketa horiek hobetzeko, ez ziren izan nahikoak eta jarraitu behar zen, eta eskatzen zelako tunelak bikoizta, eta hori da, une honetan, egiten ari dena barkatu. Bai egia da, koste handia da, eta horretarako finantzaketa bilatu behar zela. Eta oso argi izan dugu beti, baztertu behar zirela, 2015 arte izandako finantzaketa sistemak, hotz, itzaleko bidezariak. Bilatu behar zen beste motakoa, eta horretarako hitz egin zen gai honetaz errepide mahaian, eta ulertzen dugu adostu dela baliabide publikoekin egitea. Baztertuz, esaten dudan bezala, orain arte ez beste obretan erabili zen sistema itzaleko bidezariaren sistema. Obra hau guretzat premiazkoa da, ulertzen dugu ahalegin guztiak, ahalegin handienak egin behar direla gauzatzeko, eta trafiko astuna hortik pasatzea berrikustearen alde gaude ere. Ikusi zen, aipatu den bezala, joan den legealdian posiblea zela, zirkunstantzia berezietan hori egitea, eta horrexegatik gustatuko litzaiguke hori berriro jorratzea, eta ikustea, adibidez, garaiertan egin zen bezala, AP 15etatik desbideratzea. Ez bertakoentzat eta ez zonaldeko hornitzaileentzat, baizik eta bakarrik, eta egunero asko dira hortik pasatzen direnentzat. Gaurko gai librea dudarik gabe, hainbat hausnarketa sortzen ari dira, indultoen aldetik, eta ikusten ari gara nola eskuma oso indartzu eta xerre dabilen indultoen aukera hori hor mai gainean dagoelako. Guk Euskal Herria Bildu Nafarroatik esaten dugu, zentzurik ez daukana da politika egiteagatik kartzeletan dauden arduradun politikoak egotea. Eta hori da, Kataluniako arduradun politikoek daukaten egoera, preso politikoak dira, beraien delitoa, autostontzia jartzea besterik ez baita. Eta hori demokrazia batean ezin dena delito izan. Hau esan da, eta aurrera pauso bat izaten alda indultuen kontua, eskumak, gogoratu behar dugu, nola transizioa izan zen frankismoari osoari eragindako indulto bat, baina baita ere zertarako erabili dituzte indultuak, 23F delakoen fascistei indultuak egizaie, baita ere torturatzailei, baita ere hainbat eta hainbat politikan eta estatuko terrorismoaren inguruko pertsonegi indultua jarri zaie, orduan ezin da ulertu nola orain bere eskuak burutara eramaten duten indultuen planteamendu horrekin. Eta guk uste dugu Euskal Herria Bildu konflikto politiko bat dagoenean, demokrazian oinarritu behar dela irtenbidea eta ez kartzeletan eta ez errepresioan. Horregatik, guk uste dugu politikoki sendo aldarrikatu behar dugula gure herrian, demokrazian eta politikan erabakiak eta planteamenduak egiteko askatasuna, eta inor ez duela kartzelara joan behar bere konpromiso politikoak aurrera eramateagatik, beti ere demokratikoak direlakoz. Gai berberarekin jarraituko dut, azpimarratu nahi dut behin eta berriro, itzaleko bidezaria baztertu behar dela, Europatik herrialde batzutan lehen aldian sistema hori erabili zen, herrialde batzutan, baina erabat baztertu dute ere. Beraz, gu ere pensatzen dugu, erabat baztertu behar dela ere hemen Nafarroan, garai batean erabil zen Pirineo eta bidezko autobiak egiteko, eta orain izugarrizko zama dugu aurreko urteko kontuetan. Gutxi gora bera 100 milioi euro suposatzen dute urte oro, eta hori izugarrizko zama da. Egin batean balditzatzen du beste motako azpiegiturak egin alizatea,
edo beste motako konponketak eta moldaketak egin ahal izatea ere. Horrexegatik joan den osteguneko osoko bilkuran mozio bat aurkeztu genuen, Zorritzarrez zen aurrera atera, Navarra Suma taldeak kontra bozkatu zuelako, eta PSN abstenitu egin zelako. Eta bide beretik, datorren ostegunean galdera bat egingo diogu zentzu berean presidenteari berari. Kaixo, Ander, zer moduz? Kaixo, hemen prest ja estreinaldirako. Bueno, ez, asteburu hontan, ostiralean, aurkezten duzue antzerki obra berri bat, ez, Mundo Polski, eta zer aldi guzu kontatu pixkat, obra honi buruz? Mundo Polski da, bere garaian, Nafarroako antzerki eskolatik deitu zidaten, ia prest egongo nintzen ikasturteko azken obra muntatzeko, ez da? Berez, orain arte, Nafarroako antzerki eskolan nik ikastaroak eman izan ditut, batzutan euskara hutsean, beste batzutan euskaraz eta erderaz. Eta, hau erronka berri bat zen niretzat, batean zerbait zuzentzea. Ez nekien zer, eta egon nintzen begiratzen, pentsatzen, zer egin alduen, eta batzegoen zerbait asko tiratzen ninduna, eta batez ere zan Iruñara etortzera hilabete bat, 2 hilabete bizitzera eta bertan sorkuntza prozesu bat egitera. Orduan azkenean baiezkoa eman nuen eta baiezko horrekin etorri zan ze obra montatu, eta da Mundo Polski hau. Mundo Polski da erderazko bertsioan Mundo Polski Extragedia y Rebelión, deitzen da, guk erderazko bertsioa emango dugu. Aktoretako 2, 3 euskeraz etzekitelako, eta orduan erabaki zen, edo deliberatu genuen erderaz eman behar genuela. Eta bere garaian, Mundo Polski erreboltaren ziab deitu ere berzio. Esaten dudanean, 2002 urtean estrainatu zen obra hau, garai hortan ni zuzendari nintzen antzerkiola imaginarioa edo fabrika teatro imaginario taldearekin. Eta hala, pentsatu nuen, uste du, aktore kopurua ikusita eta 4 aktore zirala ikusita, posible zela berriz ere berreskuratzea obra hau. Bere garaian nik neuk ez nuen obra hau zuzendu, Alex Gerediagak zuzendu zuen, eta orain pentsatzen nuen, agian nik zuzendu ahal nukeela eta egin ahal nuela, eta hala erabaki nuen, eta horrekin ibili gara azken 2 hilabetetan, eta ja prest daukagu publikoari eskaintzeko Mundo Polski Extragedia y Rebelión delako obra hau. Jon Gerediaga eta Unai Garateren gidoiakin. Bale. Eta orduan zer moduzkoak izan dira 2 hilabete hauek, postik zaude emaitzarekin eta ikasleek aktorek egin duten lanarekin? Oso gustora, eurak oso gogotsu hartu dute hasieratik. Niretzat esperientzi polita izan da, lehen esan dudanagatik, Iruña berez maite dudalako, eta gero hortaz aparte eurakin lanean aritu gara, oso intensoak izan dira lan egunak, batez ere justu hasi eta COVID garai hauetan, pixkat trakestu egin zen gure ensoak, justu aktoreetako batek erorin zen, gaixo jarri zen, COVID harrapatu zuen, eta hola denak erori ziran, ni izan nintzen pixkat sortea eukizuena, baina horrek pixka bat atzeratu egin zuen sorkuntza prozesua, 10 egun egon behar izan nuen nik baita ere konfinatua, eurak aktoreak oraindik egun gehiago eta poliki berriz ekin genion, beraz, pixka bat COVID garaiko egoera aldrebes honekin, eman diogu sorkuntza prozesuari, baina egia esan oso online bidez ematen genituen klasea, jarraitzen genuen lanean, eta oso indartuak atara gara, naiz eta egoera gogorra izan, indartuak atara gara, eta gero ja azken 3-4 asteak etengabe ibili gara ensaioak egiten, goiz eta arratsalde, hori ere eskertzekoa da, eta zentzu horretan,
oso modu profesionalean, ezta? Egunero ordu asko sartzen, eta, bueno, uste dut, emaitzarekin ni neu behintzat oso posik nago ia orain publikoak zer esaten duen. Bueno, eta obra hau eskainiko duzue, ostiral, larunbat eta igande, bai aste honetan eta bai hurrengoan. Saio asko dira, ezta? Obra ematen Bai, 6 egunez, eta espero dugu, publikoa parkatu hurbiltzea, eta, bueno, nik uste dut emaitza oso polita daukagula, taula gainean, eta aktoreek dena ematen dute, eta uste dut teatroa sentitzen duen antzako, antzerki teatroa ikusi ahalko dula, ezta? 4 aktore taula gainean, ez dakit, oso estenografia humila, simplea, baina, potentea baita ere aldi berean, eta historia bera ere, nahiko unkigarria, eta, uste dut, iristea, ez da, jendeari kontatzen dugun hori. Eta zein da pixkat historia, zer kontatzen du obra honek? Obra honek kontatzen du, badago, korifea deitzen den personaia bat, bikoiztu dituguna, berak narratzen du, edo kontatzen digu, edo ekartzen digu, komun edo zelanda abandonatu baten gertatzen den bataila bat edo historio poetiko bat. Eta historio hori da euskal payasita baska bat, euskal payasa bat eta payaso troskista poloniar bat eurak elkarrekin nahi dute egin tristeen kontrako iraultza. Barre borrokaren bitartez, eta hori da kontatzen duena pixka bat. Garai triste eta garai ilun edo mundu ilun hontan nola debekatzen den barre egitea, batek bizitzea, ez dakit, eta batez ere nola pixka bat beti iraultzaren edo iraultzari gabeko gizarte baten bizi garela, ezta? Eta iraultzak gabe, ez dakit, hori, bizi garela triste eta beti gauza guztia men eginez eta pixka bat izaki grisak bagina bezala, ezta? Eta orduan Mika, euskal payasita hau, euskal payaso hau, dator pixka bat iraultzera eta esatera, goizan maitasunezko bizitza bat eraikitzera, eta hortik oso poesia askoekin eta poesiaz idatzita, hau da, ez prosan baizik eta poesian bersos idatzita dagoen testu baten gainean, ikusiko ditugu bi ekintza hauek. Alde batetik, pixka bat iraultzez eta nekatuta dagoen payaso troskista bat, baina entusiasmoa jartzen diona beste payasoak jartzen diolako eta nahi duelako iraultza bat egin, pixka bat postasunari eta maitasunari aldarri eginez, aldarte horrekin. Eta, jendeak ero ikusiko duze gertatzen den komun publiko hortan. Bale, interesgarria dirudi. Eta nori dago zuzendua, ze publikorentzat da egokia obra hau? Denetarik, nik beti esaten dut antzerkiak ez duela edaderik, ezta? Eta, behitu, adibidez, aktore baten alaba sarri etortzen da arratsaldetan, ezin zuelako besterik, eta etortzen da obra ikusten, eta oso ondo pasatzen du. Egia da, bukaeran negar egiten duela, ez zaiolako gustatzen nola bukatzen duten paiazoek. Baina bai, jende guztiari dago dedikatu, eskenia, eta, uste dut, obra erresa dela, ondo sartzen dena, baditula bere tripak, eta baduela bere esanahia, eta bere metafora, ez da, obra honek, baina, bai, denentzako zuzendua dago. Eta sarrerak eskuratzeko zer egin behar da, lehenagotik online erosi, ala momentuan bertan joan da ere aski da? Bai, uste dut, ni ez nago justo sarreren kontu horrekin, baina uste dut momentuan bertan ere erosi ahalko dela, baina hauetan aurretiaz erosi internet bidez, ENT-ko Nafarroko Antzerki Eskolako web horrian sartuta uste dut posible izango dela, eta bai, jendea etortzea dauka 6 egun dira, eta espero dugu antzokia betetzea, eta jendea gogotzu eta gustora ataratzea antzerki pieza hontatik. Eta zure lana zuzendari bezala amaitu da? Ala, obra honekin esan nahi dut? Amaituko da, baina horre jarraituko du 6 egunetan eurekin egoten, notak hartzen, eta beti dago zerbait gainditzeko bezala aktorea, zentzu horretan nahiko exigentea naiz, eta aktorei
kaina ematen diet, baina bueno, uste dut onerako dela eta azkenean taula gainean nahi ditut jendeak 4 aktore lau personai ederra ikustea, eta bueno, horrekin ari naiz lanean, azken momentura arte, eta gero behin estrenatuta ere, jarraituko dute eurekin, aktoreekin jarraitzen egoten eta obra ikusten. Baina beti ere ja beste modu batez, bai. Orduan, oraindik jarraituko duzue, naiz eta behin obra antzeztuta egon, badaude hobetzen jarraitzeko gauzak. Beti, artea ez da perfektua, eta beti dago zerbait hobetzeko. Gainera, lehen aldiz publikoari eskaintzen diozunean, publikoaren erreakzioak eta guzti hori baita ere asimilatu egin behar dute, pertsonaiek, aktoreek, pertsonek, eta orduan, beti dago hor zerbait lantzeko eta gauzak hobetzeko, bai, beti. Eta, gustatuko litzaizuke agian ez hurrengo urtean edo halako beste aukera bat izatea? Ba ez dakit, antzerkian beti gabiltza leku batetik bestera, pixkate hasieran esan dizudana, asko maite dut Nafarroan lan egitea, kasu hontan Iruñan, eta batek daki, suertatzen bada eta aukera badaukat, egingo dut. Gero, egia da nik nire proiektuekin jarraitzen dudala, estreinekoz onartu dut erderaz egitea gauza bat, egia da azken 12 urteetan edo euskarazko proiektuak lantzen ditudala bakarrik, hori da nire autua. Hau izan da pixkatala salbuespena, baina zorionez baita ere euskarak badu tokia eta obra hontan ere pailasita euskaldunak euskaraz egiten du eta badago euskarak ere badu bere espazioa, ezta? Baina hori nire azken sorkuntzetan euskarak pisu handia dauka eta halako proiektuak etortzen badira, aztertzea da beti kontua eta egia esan oso ondo etorri zait, haize berria da eta egia da eskolan baita ere ondo tratatzen nauela, maitatua sentitzen naizela eta hori ere garrantzitsua dela eta Nafarroako antzerki eskolan beti ondo sentitu naiz eta hori ere importantia da. Orduan argi dago ez, jarraituko dugula zure berri izaten. Ia ba, behatik ez. Ez dakit ja amaitzeko ez, zerbait faltatu izan dena aipatzeko, ala zen mezu bidaliko zenuken edo nola animatuko zenuken ez, jendea obra hau ikustera joateko? Nik uste dut obrak merezi dula, bere garaian gure antzerki taldea, antzerkiola imaginarioa edo fabrika teatro imaginario ezagutu zuenak, hor pintzelada batzuk ikusteko aukera ere izango du. 1989an, 1988an sortu genduen antzerkiola imaginarioa, garai hortan, antzerki taldeak 10 urteko existentzia hortan, obra nahiko esanguratsuak egin genituen. Hau da horietako bat, justu hau da nik zuzendu ez nuen horietako bat, beste 2 obra ere ez nituen zuzendu, baina garai hortako estetika eta poetika nik uste dut hemen oraindik badaudela, ezta? Eta nesta 20 urte pasa izan, oraindik testuak badu halako zerbait, ezta? Gaurkotatik. Eta, denbora ondo pasako dula, baina ondo pasatzeaz gain uste dut lan polit bat ikusteko aukera aukiko dula eta iritsiko zaiona. Beraz, gonbitea hemendik luzatzen dut. Primera. Mila esker, orduan, Ander gurekin hitz egiteagatik, eta beste batean egongo gara. Eskerrik asko zuei eta nahi zuen arte. Antzokietan ikusiko gara. Hori da, agur. Aio. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.